Astera doa. Tik-tak, tik-tak. Motorrak berotzeko momentua da. Tik-tak. Plan osoa errepasatu dut nire konplizearekin, azkenekoz. Hilbeltza bekaren irabazlearekin solasaldia ea lotua dagoen galdetu diot. Baiezko erantzun dit. Koldo Bigurik Maximo Carlotoren Arribeder Amore Txiao nobelaren itzulpena aurkeztuko digu. Euskal Gaizkileen podcasta ere izpide izanen omen dugu. Beñat Jatxen bareken solasaldia prest dagoela konfirmatu dit. Marga Andurain espioiaren solasaldia ere etxia. Ainize Madaregak idatuko duela. Aste ondarrerako Marian Fernandez eta Koldo Almandoz prest daudela. Ondarraoaken sekretuak kontatuko omen dizkigute. Bapatean, soinu batek erne paratu nau. Beharrik, hilbeltzak ideak dira. Bazkariarengatik galdetu diet garrantzitsua. Erratzuko elkartean izanen dela konfirmatu didate. Itxaro Bordaren Eurizitalari esker liburuaren aurkezpena ere lotua dutela aitortu dute. Txoferra erotzen hasia da. Erloju bat aditzen omen du bere buruan. Hilbeltzaren atzera kontua dela erranaz agurtu ditut biak. Susmagarrien gaua ere prest, erratzun izanen dela, larun bat arratsean. Itzuli beltza berriz, 3:00 hasiko dugula, igandean, eta arratsean, Frankensteinik gutun musikatua. Dena prest dagoela erraten ditaldiero. Hilbeltza lertzera doala. Hilbeltza, bastanen egiten den novela beltzaren hastia, irakurle talde batetikan sortu zen, idazleekin solasian izena duen irakurle taldeterik. Hor, taldeko batzuk, hasi ginen pentsatzen zerbait gehiago egin behar genuela euskal literaturari buruz, eta elkartu ginen, eta 2014an ja erabaki genuen novela beltzaren inguruan izango zala, eta ja 2005an lehenengo hilbeltza prestatu genuen. Beraz, aurten 8. edizio izango da, eta betiko formatuan egitea pentsatu dugu. Normalian beti astebete izan da, eta iaz COVID-a zela eta ezin izan genuen egin, orduan egon ginen urte osoan hilero ekitaldiren bat antolatzen, baino konturatu gera azkenean bai ikusleendako eta bai guretako ez dela egokiena, orduan aurten berriro saiatuko gera, beti bezala, 24-tik 30 aste bat osatzen. Baita ere, pentsatzen dugulako, kultura behar diren neurriak hartuta, segurua dela. Alberto esan bezala, 2014 urtean hasi ginen elkartzen, eta gure helburua zen euskal literaturak emate ditun aukera guzti horiek pixka bat jendearen eskura jartzea. Euskal literaturak eta bereziki novela beltzak, ze leku daukan literaturaren barnean. Aspalditik dauka, genero hori euskeraz aspalditik egiten hasia zen, eta egiten duguna da, guretzako oso garrantzitsua dana da, aste horretan, bai novela beltz zaliak, edo euskal kultur zaliak, eta sortzaileak elkartu, eta gure arteko harreman hori egiten sendotu edo saretu. Azken finean, elkartzeganean, ekitaldi desberdinak antolatzen ditugu, baino harreman handia izaten dugu jendearekin. Orduan hausnartu egiten dugu, ikasi egiten dugu, ideiak partekatzen ditugu, eta beti ere animoa pizten digu eta ideia berriak izate ditugu, askotan hastia bukatu daneako jaurrungurterako idea asko buruan dabiltzkigu, dantzan. Elkarlana da oso garrantzitsua, hilbeltzan, horregatik aldarrikatzen dugu hilbeltzak garela, denon artean egiten dugula hilbeltza, eta parte hartzen duten guztia diala hilbeltzakide. Egiten dugu lana eragile desberdinekin, kultur elkartiekin, udaleko kultur zerbitzuarekin, bailarako musikariekin, artistekin, margolariekin, musikariekin, eta lankidetza sareak ere
saretzen ditugu edo egite ditugu Euskal Herri mailan. Adibidez, antolatzen dira literatur ekitaldi desberdinekin, literaturiarekin edo Durangoko azokarekin, Sarako biltzarrarekin. Gero egiten dugu urtero ere spot bat, bira produkzioarekin eta horiekin ere harreman polita sortu dugu. Hori da pixka bat Hilbeltzaren helburua, ez da mugatzen aste hortara bakarrik. Eta publikazio desberdinak ere egin ditugu, hasi ginen Dirua Galgarrirekin, berrargitaratu genuen, Mariano Izetak idatzitako Dirua Galgarri, gero Txomin Pellenen Zaldi Beltzak Zeruan, ere berrargitaratu genuen, osatu genuen, eta Jon Alonsok lehenengo Hilbeltzako solasaldi batean, solasaldi bat egin zuen, eta horrekin ere liburu bat argitaratu zuen. Orduan publikazioak ere egin izan ditugu, beraz ez da mugatzen aste horretara, nahiz eta aste hori izaten den garrantzitsuena Hilbeltzan. Hilbeltzan garrantzitsuena da, eta gure ardatza euskal literatura beltza da, ez? Eta orduan aste honetan, Aitzibergetan handun bezala, era guztietako jendia elkartzen da hemen Baztanen. Editoreak, idazleak, irakurlezaleak, eta orduan horiek guztien artean saiatzen gara sortzen pixka bat mundu bat, literatura beltzaren inguruan, non jendia elkartzen den, eta beren artean nola formatu txikikoa esaten den, harremanak sortzen ere saiatzen gera. Gure helburuetako bat ere da ongi pasatzia. Orduan horretarako ekitaldi desberdinak egiten ditugu. Alde batetik ekitaldi serioak, mai inguruak, solasaldiak, liburu aurkezpenak, baina baita ere pixka bat entretenigarriagoak diren beste ekitaldi batzuk. Adibidez, larunbat gauean susmagarrien gaua, edo igande goizian itzuli beltza, edo baita ere poteuak eta baskariak eta holako gozak, nez eta aurten ez dakigu, azken finean ez dituguen egingo COVID-aren gatikan. Gero baita ere saiatzen gera ekitaldi horiek Baztango herri guztietara zabaltzen. Garbi dugulako Baztan 15 herri direla, 15 importanteak direla, eta badutela gainera kanpotarrendako herri guztiak bere xarma, bere paisaia ederrak, bere eraikuntza ikusgarriak. Orduan, eramaten dugu Hilbeltza herri guztietara. Eta jendea jakin dezala, baita ere, ekitaldi guztiak doainekoak direla. Orduan, ez dutela aitzakiarik ez etortzeko. Hasiko gara egitarauaren berri ematen. Albertok esan bezala, 24-tik 30 izango da. Eta 24an, astelehenean, hasiko dugu idazlekin solasean. Idazlekin solasean da talde bat, eta egiten dugu urtean zehar 3 liburu aukeratze ditugu, irakurtze ditugu, eta etortzen da itzultzailea edo egilea, edo idazlea, solasaldi bat ematera liburu horren inguruan. Oraingoan izango da Hilbeltza bekaren irabazlea, eta Koldo Bigurik itzuli du. Agur maitea ikusi arte, hau da Massimo Carlottoren Arribeder Txiamore Txaon liburuaren nobelaren itzulpena, eta izango da 24an, Atxadeko Zazpitarritan, Arizkungo medikoaren etxean. Hilbeltza beka da 2017 urtean antolatzen hasi ginen beka bat, elkarlanean, Txalaparta editorialarekin, Baztango udalarekin eta Hilbeltzaren arteko elkarlana da. 4 liburu atera ditugu, lehenengo izan zen Sormena eta Jutega txandakatuz itzulpenarekin. Iruditzen zaigulako itzulpenak ere ikaragarrizko garrantzia duela. Eta, esan bezala, 4 liburu argitaratu ditugu, eta berriki 2022ko deialdia zabaldu deu, itzulpena izango da, Fred Vargasen novela baten itzulpena, eta laginak aurkeztu daitezke 2022ko martxoaren 25 arte, Baztango udaleko erregistroan, beraz animatu itzultzaileak laginak entregatzera, eta maiatzaren 6an jakingo dugu bekaren irabazlearen izena. Salto txiki bat egingo dugu asteazkenera arte, asteazkena 26an Euskal Gaizkileak podcasta dugu.
Beñat Hatz Enbaren eskutikan. Podcast hori Euskal Herrian gertatu diren hainbertze hilketa edo pasadizo beltz jasotzen ditu eta historiarekin batera abestiak ere elkartzen dituzte. Orduan, zer den, nola den eta hori dana adieraztera Beñat Hatz etorriko zaigu eta nola bastanen gauden, pixka bat Belateko lapurren inguruan zentratuko da, eta hori dana, erran bezala, asteazken 26an, Anizen Mendiarte elkartean arratsaldeko 7etan izango da. Hurrengo ekitaldia izango da, hortziralean, 28an, Marga Andurain abenturaren gurpilean du izenburua, eta Ainize Madariagaren eskutik joango da solasaldia, atxaldeko 7etan Elizondoko Arizkunenean. Marga Andurain baionarra izan du zen, eta oso emakume interesgarria da, beltzarekin lotura handia daukana. Bera espia izan du zen, eta horretaz aparte gauza pila bat egin zituen bere bizitzan zehar. Esan, ikaragarria da, interneten informazio asko dago, eta ikusi ezkero oso emakume interesgarria da. Eta luze hitz egiteko emango du. Ainize Madariaga ari da Marga Indurainen inguruan ikerketa txiki bat egiten, eta harrapatu ditu dokumentu batzuk orain arte publikatu gabiak, eta ikaragarrizko jakimina dugu hitzaldi honen inguruan, hori izango da hortziralean, esan bezala, atxaldeko 7etan Arizkunenean. Horrengo egunean, larun batean, goizeko 11etan hasiko gara Arizkunenean mahai inguru batekin. Beltzak argitara izenarekin. Mahai inguru horretara, Marian Fernandez eta Koldo Almandoz konbidatu ditugu. Denok jakingo duzenez, Koldo Almandozek telebistarako serie bat grabatu du, Ondar Ahoak izenekoa, eta serie horren gibelian dauden sekretu beltzak edo zirrikitu beltzak edo olako zeozer argitara ekartzen saiatuko da. Hori dana, erran bezala, goizian 11etan Arizkunenean. Gero, horren ondoren, beti antolatzen dugu, poteo txiki bat eta bazkari bat erratzuko elkartean, aurten COVID-aren gatikan ezingo dana ospatu. Orduan, horren ondoren, beti izaten da, han elkartean bertan liburu aurkezpena. Aurten bazkaria ezingo dugu egin, errandeten bezala, baino liburu aurkezpena aurrera jarrituko du. Eta arratsaldeko 8etan, eukiko dugu erratzuko elkartean liburu baten aurkezpena. Itxaro Bordaren Euri Zitalari esker liburuarena. Badakizue, Itxaro Bordak Amaia Espeldoien inguruan 6 liburu idatzi ditula, bere abenturak kontatzen, eta hau izango da Ondarra. Amaia nunbait erretretara edo erretirora pastuko da, eta ez dakigu ja gehiagorik izango den. Galdera haunitzen ditu horren inguruan, beste pertsonai bat sortuko den, edo zertan geldituko den, hori dana argitzeko, Itxaro Borda bera, Ane Gartziaren laguntzarekin ukiko dugu, eta behar ditugun galdera guztia behirik egiteko aukera izango dugu. Gero, beti horren ondorian iluntzian, poteo baterekin susmagarrien gaua antolatzen dugu. Aurten hori bertan bera utzi behar izan dugu COVID-aren gatikan. Espero dugu, heldu den hastian, dana bere onera etortzia eta ezin izan ditugun ekitaldi hauek berreskuratzia eta berriro martxan patzia. Baina aurten horrekin akitu beharko da, liburu aurkezpen horrekin akitu beharko dugu larun bateko ekitaldi guztiak. Eta igandian ja azken eguna. Hasiko gara goizeko 11etan, egiten dugun itzuli beltzarekin. Itzuli beltza da, beti urtero egiten dugu herri desberdin batean, mendi buelta bat izaten da, ez oso luzia, beraz, edozein animatzeko modukoa, eta bertan histori bat kontatzen dugu, asmatzen dugu histori bat, eta daude antzezle batzuk, estena desberdinak eta pertsonai horiek interpretatzen. Aurten, nahi genitun ekarri,
historia izaten da beltza, kontakizun beltz bat egoten da tartean, trama duen kontakizun bat, baina nahi genuen gerra garaiko biktima batzu izenak edo ekarri gogora, eta horien tartean daude Luzia Goñi, aizaroztarra, bere bizipenak ekarri nahi ditugu, eta oroitu nahi dugun beste persona da berroetan hil zuten Frantziska Iturralde Olaetxea. Eta, horien inguruan kontakizun bat egongo da, itzuli bat egongo da, eta gero saiatuko gara, ikusiko dugun nola dauden gauzak eta seguraldi dugun, baino 11etako txiki bat izango dugu 3. Hori goizeko 11etan, Lubakietako oroiminek izenburuarekin. Eta bukatzeko atxaldeko 7 Frankenstein agurgarria. Gutun musikatua Victor Frankensteini. Petxik eta Ana Galarragak sortu duten ikuskizun bada, eta estreinaldia Hilbeltzan izango da. Beraz, guk ere ez dugu ikusi, eta ikaragarrizko gogoa dugu ikusteko lako artista batzukin, pentsatze dugulako modu ezin hobea dela asteari amaiera eramateko. Eta horrekin, Hilbeltza astea bukatuko du. Dena den, zuetako inor halako batean ezin baldin badu aste horretan etorri Baztanera Hilbeltzarekin gozatzera, jakintza zuela badugula blog bat hilbeltza.blogspot.com izenekua, non txintxo egunero argazkiak eta ekitaldien laburpenak eta argitaratuko ditugun, orduan aski duzue blogspot horretara jotzia nahi duzuena jakiteko. Hortikan aparte ere, Euskal Nobela Beltzaren gainean zerbait gehiago jakina izan ezkero, badugu horretarako ere web horri bat, hilbeltza.eus izenekoan, non aurkituko dituzuen Euskal Nobela Beltzaren inguruan liburu iruzkinak, gomendioak, idazleek idatzitako artikuluak, zinema beltzari buruzko gomendioak edo informazioa, hori dana gure web horrian hilbeltza.eus. Eta horrekin bakarrikan geratzen zaiguna da denok gonbidatzia 24-tikan 30-era Baztanera etortzera gurekin Euskal Nobela Beltza inguruko aste hori ospatzera eta gozatzera. Eta beti esaten duguna, oso garrantzitsua da, nik uste etortzia, naizta ez izan literatur oso zale amorratua, edo novela beltz zale amorratua, ze oso ekitaldi desberdinak dira. Oso gauza desberdinak eskaintze ditugu, eta, hori, aprobetxatu eta parte hartu, ikusleak eta parte hartzailea behar dituguta. Astera doa. Tik-tak, tik-tak. Motorrak berotzeko momentua da. Tik-tak. Plan osoa errepasatu dut nire konplizearekin, azkenekoz. Hilbeltza bekaren irabazlearekin solasaldia ea lotua dagoen galdetu diot. Baiezkoa erantzun dit. Koldo Bigurik Maximo Carlotoren Arribeder Amore Txiao nobelaren itzulpena aurkeztuko digu. Euskal Gaizkileen podcasta ere izpide izanen omen dugu. Beñat Jatxen bareken solasaldia prest dagoela konfirmatu dit. Marga Andurain espioiaren solasaldia ere etxia. Ainize Madaregak gidatuko duela. Aste ondarrerako Marian Fernandez eta Koldo Almandoz prest daudela. Ondarraoaken sekretuak kontatuko omen dizkigute. Bapatean, soinu batek erne paratu nau, beharrik, hilbeltzak ideak dira. Bazkariarengatik galdetu diet garrantzitsua. Erratzuko elkartean izanen dela konfirmatu didate. Itxaro Bordaren Eurizitalari esker liburuaren aurkezpena ere lotua dutela aitortu dute. Txoferra erotzen hasia da. Erloju bat aditzen omen du bere buruan. Hilbeltzaren atzera kontua dela erranaz agurtu ditut biak. Susmagarrien gaua ere prest, erratzun izanen dela, larun bat arratsean. Itzuli beltza berriz, 3 hasiko dugula, igandean, eta arratsean, Frankensteinik gutun musikatua. Dena prest dagoela erraten ditaldiero. Hilbeltza lertzera doala.